Garai diferentetan bizi izan zen, bera frankismoaren represio garai gogorrenetan bizi izan zen, eta garaia haietan marxismoak eragin handia zaukan. Marxismoa ikusten zen doktrin bat bezala, askatasuna gure herriari emango ziona. Bera ez zen definitzen marxista bezala, baizik marxismoa erabiltzen zuen azterketa metodo bezala. Nik uste gehiago zela Kropotkinen anarkista izateko modu bat predikatzen zuen Kropotkinek, eta nik uste hurbilago dagoela Kropotkinen gandik Leninen gandik. Beraz, alde horretatik esan daiteke 60. hamarkadan, 50, 60, 60. Lehenengo urteak izango ziren, oraindik marxismoak zerbait ekarpen positiboa egiten zuen doktrina bat zela. Bera hasiera baten adibidez, Baskonidatasunean, Niegolarrak lagunduziona edo finantzazioa daba, ikuspegi marxista ezkertiar bat eman izitzaioa, orduan ari zirelako deskolonizazio prozesuak ematen, Algeriakoak, Vietnamkoak. Gero etorri zen marxismoaren endekapena, hondamena, eta berak posizioak aldatuz joan zen, eta gehiago ikusten zuen etorkizuna sistema politiko liberal baten. Etorkizun oparoagoa ikusten zuen. Berak konturatu zen, adibidez Sobiet Batasunaren gainbehera eta handik zetozen ideia komunistak eta ez zirela hain egokiak, eta behar bada eskubialdera jo zuen gehiago, baina berak oso modu sinplean zaten zuen. Baskoniaren bigarren edizioan aipatzen du bera antimarxista eta antikapitalista dela. Beraz, zailkatzeko zaila zentzu horretan, eta berak herriarentzako momentu bakoitzean egokiena zen hori horren aldeko apustu egitezun. Orduan, munduaren historia asko aldatzen da, ez dago gau zertan beti iritzi monolitikoak eduki behar eta pentsatu horrek daukala arrazoia, baizik eta bilakaera aldakorra izan daitekeela eta berak hori demostratzen du gainera. Eta berak esaten zuen, bai ditadura fascista edo alderdi komunistaren ditadura oztopoak zirela garapen ekonomikoa, politikoa eta soziala gauzatze aldera, eta liberalismoa eta demokrazia zela sistema egokiagoa, non sistema horretan ongizatea garatu eta bizitzera heldu daiteken. Eta hain zuzen ere, adibidez alderdi politiko egitezin kritika, ez bera ez zegoela inolaz ere lotuta batekin edo bestearekin, baizik eta berak pentsatzen herriarentzako ona zena, horrek ekarriko zuen ongizatea berotzara.